aldera baino gehi izangoa. Bakoitzak bere esparrutik berak lan egiten duen giro horretatik edo egoera horretatik e, bere esperientziaren e, nondik norakoa konta diezagutela. Bale? Gutxi gora bera e, jarrerak hizkuntza jarrerak landu berbaldi maila e, norekin zer egin berdan, nola landu berdan. Eh zergatik aukeratzen dituzten landu beharreko jarrera horiek, Jundian tokira jundiala eta ikastetxeen adibideak baldin badauzkate agian egokigo, ze lorpen izan dituzten, ze zailtasun, male, ze harrera izaten duten behaiek jutean ikastetxeetara, edo dihoaztien tokira behaien mesuek, eska bat behaien esperientzia laur biltzeko amarra minutu bakoitza itza jutziko Nahi duna hasikoa? Kaprutxon bat bagaldi makazue, beste lainak izuzeu. Ba, Ni hasiko Bale. Bale, ondo entzuten da, ez? Bale, bueno, e... Bueno, asko ja zagutzen zaituzte, ja da mazkit, bat urte edo ba, batetik bestera, gelditu gabe, ikasitetan, eta elkartetan eta eta lanean. E, bueno, nire jarduna, normalean hizkuntza oituretan jartzen dute, hau da, niretzako nik jarreren lanketa baino, e, bilatzen duguna da Euskaren erabilera indartzea. Orduan, jarreren lanketarekin bilatzen dugu e, erabilera indartzea, ez besterik gabe jarrera lantzea. Hau da, nik elburu bezala ez du jartzen nahi dugula gure ikasleek euskaren aldeko jarrera izatea. Nahi duguna da, e, euskararen erabilerarekiko jarrera bat izatea. Baina nik bentsat hortik, abiatzen de planteamentua. Bale, hori e, batzuk hartu eta hori estrategia eta tresna batzuk eta, eta proposatzen ditugu. Eta orduan, ba, ikasleen eta berezekik gazteen jarreren inguruan e, lan egiten dut, baina horri begira, E, lan egiten dugu, hori, ba, bai irakasleen jarreren inguruan, gazten beraien jarreren inguruan, gurasuen jarreren inguruan, gau dena, dena, hartzen du, bale, horretan. eta hori, nabia puntu bezala, ideia e, bat horrela, e, oso simple, baina eskola guztietan aipatzen dudana, e, eskola bezala nik uste e, bi bidetan ari zaretela lanean, izkuntzei dago ez? Batetik nahi duzue, zuen ikasleek hizkuntza bat baino gehiago gondo ikastea, Hau da, ez duzu, nahi soliek euskera ondo nahi duzu euskera, eta gaztelania, lanean, eta ingelesa, eta agian beste izkuntzaren bat ere ondo ikastea, orduan bide horretan ari zarete lanean, eta bestetik nahi, nahi duzuena da, e, zuen ikasleek euskera asko erabiltzea, e, askorekin erabiltzea, ez soliek irakasleokin, eta egoera askotan erabiltzea, e, ez soliek Ez orduan beste hain egoera, arremanetan, ba euskera erabiltzea. Ez orduan bi bide horietan e, ari zarete lanean. Bi bideak lotuta daude, ze azkenean e, erabilializateko, gaitasuna behar dute, eta gaitasuna izateko erabili behar dute. Ez biak lotuta daude, orduan biak askotan testu inguru eta batez ere e, bateratxu ba, eraman behar dira, bale? eta bi norabideetan eskola muga ditu. Ez hortaz ere, bueno, askotan hitz egin dugu, orduan gauza bada, zer nahiko genuken, eta beste da zertan lan egin behar dugun. Ez orduan ditugu muga kuantitatiboak, Ba, betiko euneko amagostaren taula famoso hori, ez, adazten bat ematen dituzten, benetan, euskerazko orduetan, vale? eta e, muga kualitatiboak. Ez, hau adibidez, ikerketan e, oso ondo ikusten zen, ez? Arrui ikerketan oso garbi ikusten zen, LHTik, e, DBHera, e, erabilerak bera egiten duela oroar. Ez? Ba, baina bueno, oroar bera egiten duela, eta ondorioetako bat, ez da izan, hau, baina ondorioetako bat zen, e, azkenean e, sozializazio prozesu batean daude, eta sozializazio prozesu horretan gizartean ematen diren, ohituretara hurbiltzen dira ez horrun ziki direnean oso egoera babestuetan eta dabiltza eta helburu batzu lortzen ditugu, baino e, ibilbide horren barruan beraien harremanak erote informalagoak eta beste giro batzuetan ematen diren neurrien beraien ohiturak hurbiltzen dira gizartean ematen diren ohituraetara. Orrun erabilera bera egiteak ba logika bat badauka, eta izango gu gustatzen, baino dauzkago muga kualitatiboak eta kuantitatiboak biak, bale? horretan. E, Et eta orduan, e, ba mm, Vale, eta orduan, hizkuntza e, izkuntza oituretan eragitera begira, nint batez ere bi puntutan zentratuko naiz orain, eh? bada ikasleen jarrera eta beste da irakasleen jarrera. Bale, bi, bi gauza horiek. garrantzitsuena, baina zalantzarik gabe, irakasleen jarrera da. Hau da, irakasleen jarrera egokia balima eta irakasleek lan egiten badute zentzu batekin eta estrategia eta bi, norabide batean, askoz gehiago lortuko dugu ikasleen jarrera landuta baino hola, e, mutur batera eraman da, baina gu lortu dezakegu ikasleek euskara ikotz sekulako jarrera izatea, jarrera bikaina izatea, eta hitz bakar bat ez egitea. Ez hori ez dugu nahi, baina aldiz irakasleen jarrera egokia balen bada, ikaslei lagundu izango diegu euskara asko erabiltzen, eta gustora erabiltzen, eta hortik jarrerak ere lan duko ditugu. Ez bia, baina bueno, biak lan du daitezke. Eh? E, Orduan, bi alderdia garatzea gustatzen zait, ikasleen jarrera eta irakasleen jarrera, E, beta hori, baina irakasleen jarrera zari nahi Kao, ni izkuntza oituretara begira sartzen naiz, da, irakasleen jarrera, ikasleen izkuntza oituretan eragitera begira. Hau da, nire naiz sartzen, ea, ze jarrera izan beroten pertsonalki euskara e, buruz. Da, nire planteamentoa da, irakasleek lan hon egin nahi dute, orduan irakasleek nahi dute, beraien ikasleek gutxienez bi izkuntza gondo ikastea, bi izkuntza gondo ikasteko asko erabili behar dituzte, eta irakasleek lagundu beharko diete asko erabiltzen. Hori da, nik abia puntu bezala hartzen dudan jarrera, ja jarrera hori balima daukate lan egin dezakegu. Baina nik aurre jarrera hori ez du lantzen. Hau da, irakasle batek ez balima duka euskera lantzeko gaitasu e, asmori, ez erabilera eta ez gaitasuna lantzeko asmorik ba nire ustez bere lanez du ondo egiten. Eta kitxo, ez da, ez da besteri. Baina irakaslea pres balima dago e, erabileretan, jarreretan, gaitasunetan eragiteko, ba hori lan batekin dezakegu. Baina loron, jarrera hortatik abiatzen gara, eta gero adostu behar duguna da, irakasleek ze jarrera hartuko duten ikasleen aurrean, ez? Nola jokatuko duten ikasleen aurrean. Hori bai, hori bai landu daitekeela. Hau da, nik esaten dut denean irakasleen jarrera da, ea, irakasle talde moduan nola jokatuko dugun gure ikasleek euskera gehiago erabil dezaten edo gure ikasleen euskaiko jarrera lantzera begira. Bale, hortaz ari naiz, eh? Bale, pixka bat ze zeh horretan. E, eta horri begira dibiz oso, eta deigarri egiten zatu iruditzen ze, oso garrantzitsua irakasleek eskolaren mugak ezagutzea. Vale, irakasle asko nik uste euskaiko jarrera oso nautela, erabilerarekiko eta gaitasunareko lantzeko jarrera oso naute, baina jende asko dago oso etxita, oso nekatuta, e, ba, alde askotatik, eta neurria hondi batean ez ditugulako mugako nartzen. Ez da, eskola muga batzu balin maditu, ba muga hoien arabera lan, lan egin beharko dugu. Ez, e, Etxigarri izaten da, oida ikasleen erabilerak eta jarrera lantzea, ba elburuak eta estrategiak ez baditugu ondo, ondo kokatzen, ez baditugu onartzen mugak. Vale? Eta gero, muga horiek onartuta, ordan garbi ikasi, ikusi, ikusi behar dugu zein dan, irakasleon irakasle ardura. A ber, eh? labur laburra azaltzeko. Nere ustez, irakasle ardura ez da ikasleen hizkuntza ohiturak aldatzea, edo ikasleen hizkuntza ohitura finkatzea. Ez zaitu iruditzen hori da nizuen ardura. Hortan ari zarete lanean, baina ez da zuen ardura. Vale, zuen ardura da, nire ikuspe ditu e, ikasleek euskera gaitasun on bat izatea, baita hozkoan ere, gaitasun on bat izatea, eta beraien artean, euskera egitera oituta egon daitezela. zela. oh, asko aspingo dut, azkina, azken, azken honetan, zen ere sentzazioa da, sozializazio prozesu horretan, eta erabilera bera egiten duen neurri horretan, ikasle askoren artean, ja, beraien artean euskera egitea, erresa edo zaila baino, gertatzen zaiena da, da, arraroa egiten zaiela. Ja, elkarri euskera segitea egiten zaila, arraroa, arduan nik baina irakasle hon ardura zein da, izkuntza oitura aldatzea, ez, irakasle hon ardura da, e, e, erabilera sustatzea, oda, beraiek gaitasun honbal dortu dezaten, eta elkarri euskera zegitera ba oituta egon daitezen. Bale, pixkatu horko katzen du. E, eta hor no, irakasleen artean adostu behar da, horri begira nola jokatuko dugun. Hau da, ikasle batek erdera zegiten badigu onartuko diogu, eta ez badiogu onartzen, zer esango diogu, eta nola jokatuko dugu. Eta pasiloan gabiltzanean talde bat erdera zari balima da, onartuko diogu, baina ez badiogu onartzen, nola jokatuko dugu. Baina, karo, irakasle guztiok, adostea, jokabide bera, eta diskurtso batekin, eta ondo antolatuta. Bale, hortxe kokatzen da. Bale, orain nahi sartuko horretan. Bale, hori erabilera ninguruko estrategiak. E, laeste argital pentso bat egongo da honen inguruan, bizkaiko elkarbide erakundetik argitaratuta, baina olako estrategien inguruan eta argital pentso agertuko da. Eta beste momentu baten izangoen genuke. Bale, honetaz. E, baina hori, nire irakasleen jarrera da, adostea mugako nartuz, ea zen izango diren gure helburuak, zein dan gure ardura, eta nola jokatuko dugun horri begira. Eta hori adostu. Eta jarrera hori bai adostu berdugula on artean. Hale, bat. Eta gero, ikasleen jarreren kasuan, e, jarre, ikasleen jarrera lantzen ditugunean, niretzak oinarri oinarrizkoa da ab, e, testu ingurura egokitzea. Hau da, ez da berde dina, ikasleen jarrera lantzea ondarrun, tolosan edo leitzan, edo ez dakit, edo durangon, edo andoainen, edo ez nun, edo edaba, barakaldon, e, do, gazteizeko zonalde batzuetan, edo ez dakit, segun ze dauden, e, ikasleek euskera ekin duten harrenbana oso ezberdina da. Eta hori, ikasleen jarrera lantzerakoan, abia puntu hori, oinarri bezala hartu behar dugu. Bai, eta bi, bi puntu bat ez ere, eh? nik bere izan ditu ba, multzo batzuetan bezala, baina nolaite, badauzkagu ikasleak euskera gertu edo nahiko gertu dutenak, hau da, hainbatek etxetik euskera jatzen dutenean, e, kaleak euskera desenten baten dianean, errestasuna bat dutenean hainbatek behintzat, vale, horrelako testu inguruak, eta beste testu inguru batzuk non gehienak etxetik gaztelania jatzen duten, kaleak batez ere gaztelania maten dian, e, beraien errestasuna normalean gaztelania zizaten duten, da beraien harremana gaztelania zizaten diren, horren bi ikasle tipologia horiek behintzat, eta batzuetan zentroen arabera oso garbi ikusten dira. Horren bai, arabera, bai puntua eta bai helburuak, nire ustez aldatzen dira. E, euskera nahiko gertu dutenen kasuan, nahi guztiak elburua kokatuko nukela izkuntza oituretan. Hau da, nahi dugu, beraie, gero eta euskera gehiago erabiltzeko jarrera izatea. Bale? Eta hori landu beharko dugu hori, ba, kontzintzia landu, tresnak eskeni, kontra esanak ikusi, baina nolaiten nahi duguna da, beraie, gero eta gehiago erabili nahi izatea. Bale, kokatzen dugu. Eta e, euskera nahiko dutenen kasuan, lortu nahi duguna da, euskera beraiena egitea. Bai, hau e, ba, eskotan egin adibide bat da, e, sexta hon ama batek itzaldi batean esaten zidala, dela. E, a mi hija nule guztale euskera. Bai? Eta nik zentetan, ber, ikasten ditugun hizkuntza guztiak, hau katalan bat ez da izan, ben entzun ikasten ditugun hizkuntza guztiak gure identidaren parte bihurtzen dira. Eta sei balimadira madira sei eta sortzi balimadira madira sortzi, beti ari gara irabazten. Bai? Baina badaukagu arrisku bat, eta da, positiboak ez izatea. Hau da, kasu horretan gaztelania bere identidaren parte da eta positiboa da, euskera bere identidaren parte da, baino ez da positiboa, inkluso negatiboa izan daiteke. Ordunik ez eskola moduan, irakasle moduan, jarreri daukionez zer lortu beharko nuke. Ba, euskera berarentza positiboa izatea, oda, euskera bere egitea. Eta amasei, mezortzi urterekin, ja, ibilbidea maitzen dutenean, ez derrigorrezko ezkuntzako ibilbidea, euskera gaitasun omat eta euskera bere egin duelako, bere sentitzen duelako eta bere egin duelako, naiz eta gaztelanean zerrestasun gehiago eduki, euskera ez galdu nahi izatea. Ez pixkatu eta orduan, bakoitza bere, hon bada, gero bakoitza bere bidea egingo du. Bala, orduan bi puntu horietan. Hau da, hau mezuarekin lotzen da, eh? Hau da, ikaslei eskatu nahi balima diegu euskera egiteko, euskera gehiago erabiltzeko, eta testu ingurua balima da, nahiko gertu ikastetxe batean, mezua izan daiteke, jo, baina zer egiten dezu ezuek erderaz. Ez, da, beraiek, Euskaldun izatez lotzen dute asko euskera erabilerarekin. Orduan ni ez eta irakasle moduan eztea. Jo, gero eta erdera gehiago erabiltzen duzu, zer egiten duzu, benga, zuek ez duzu, hau nahi. Eta nik ere ez, ordo ni lagunduko izu edo, zuek alegin du. Ordo naiz nahi ez egiteko eskatzen, baino diskurtsoa horko katuta. Euskera nahiko urrun duten nik diskurtsoa gehiago katuko nuke gaitasunetan. Hau da, gu nahi dugu zuek, izkuntza bat baino gehiago ondo ikastea, eta ondo ikasteko asko erabili behar duzu. Orduan, nik lagundu nahi zuet asko erabiltzen. alagina ikusi nahi dut, baina lagundu nahi zuet asko erabiltzen. Gaztelania ez da txarra, nahi dut da euskaraz zasko egitea. Ez orko katzen, hau gogoratzen naiz barakaldon, lehenko ikasturtean, gaina mendabil, e, normalizatzen teknikaria, ikastetxo batean aipatzen zutela, ez? Baina zuten hausnarketatxo bat ikasleekin, eta e, ba hitz egiten zuten eleanistasunaren inguruan, ze abantaila dituen eleanitza izateak eta horren inguruan eta e, nolabait azkenan iristezan mezu batera eta da. Zuek hizkuntza ondo ikasi nahi dituzue, osea gaztelania ondo ikasina nahi dituzue. Eta erantzuna lortzen duzuna da ba, baiezkoa. Eta orduan, hizkuntza ondo ikasteko zein da baldintzetako bat? Asko erabiltzea. Nor behar laguntza gaztelania asko erabiltzeko. Nor behar laguntza euskera asko erabiltzeko, baina laguntzeko nago. Ez or, baino jarrera lantzen ditugunean gehiago horti goaz, ez bestetikan. Bale, bi, bi haiek. eta bukatzeko, bai ez, bai. hori, orduan, e, niretzako irakasleon jarrera adostea, eta gero ikasleen jarreran oinarria kontutan hartzea, eta hortikan abiatzea, eta gero estrategiak tresnak e, hortikan plantatzea, eta inbat jarduera eta egin daitezke baita ere, e, bide horretatik agian gero aipatuko ditugu, gehiago. Eta bueno, nileku askotan ibiltzen nahi, ez oso testu inguru diferentetan, Nik uste, irakasle hon aldetik arrera normalean oso nahi zaten dela, oda, irakasle asko daude ardura duta izkuntza oiturekin, jarrerekin, oiekin, baina askotan galduta. Ordu nor, e, tresna batzuk eskein ezkero eta gauza logiko batzu, baxan dago oso hartzen ditu. Ez dut daukat neurtzeko modurik, baina nik hori behintzat, bai ikusten dela eta interes hori ikusten dela irakasleen artean. Bai. Vale. Bueno, pixkat, Oso, ondo, ba, ordu nuain, itza pasatuko jot, maita, zensiori.